Vegetaren indarra gutxitzen doala nabari dut. Haren zentsumenakia ez dabiltza. Galtzetik urrur dago. Freezer dioten bezain altxua ote da. Eginda! Konorteratu naiz! Jokatzeko ordua heldu da menik ere galdu gabe. Hainendi Freezerren aurka burrukatzeko aina indarrez jabetua izan. Aurrenen egin behar dudana neure buruaz fidatzea da, eta neure larritasuna menperatu. Orain noan neure lagunak defenditzera. Estu eta larri egongo dira nire itzuleraren zain. Haupa Son Gohan, Krillin eta Satan, hemen nauzue azkenik. Laster askatuko zaituztet. Hain gatazka odoltia izan zen ze, Son Gohanek, Krillinek eta Satanek euren burua betiko galdutzat ikusten zuten. Baina Son Gokuren itzulerak gure lagun gaztei itxaropen apur bat eman zien. Hontaz aurrera, Freezer tiranolazgarria menperatzeko aukera bat bazuten oraindik.